Buah, pos gutxi iraian, ez dakit ez da nondik sartu behar dudan. Bai, eske horrazten enroiatu naiz eta berandutu egin zait. Antzokian nago, baina ez zaitu zet ikusten. Gu barruan gaude, azkar, hasi egin behar da, gurutzatu kalean eta etorri benda. Banoa, banoa. A ber, lasai, Jaun Andereak, ikuskizuna astera doa. Abesbatzaren emanaldiaz guztio gozatzeko, mesedez, haur txikiak zuen ondoan zaindu eta isiltasuna gorde ikuskizun guztian zehar. Prestaketa lanetan aritu diren guztiek, eta batez ere oholtza gainera igoko diren ikaslek, hau da, zuen seme-alabek eskertuko dizue. Azkenik, ez ahaztu zuen mugikorrak itzaltzea. Eskerrik asko. Ikusi urdurinako kontrola galdu dut, zure beroak erretzen nau, kiskaltzen nau. Esnatu zaitez eta onartu, ez duzu aldeiko, Buah, izugarri gustatzen zaizkit musikalak. Haietako batean nagoen bakoitzean, iruditzen zait protagonista naizela. Ta nire bizitzan oinarritzen direla dirudi. Baiet, ni berina pentsatzen ari nintzen. Ai, Txomi. Eski. Txomi, egitan, a ber, esan beharra dago ez daula gaizki. Bira, ikusiko batzinu, ze tontorpegi jartuzun, berataz ditugun bakoitzean,
Love is in the air. Na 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 na. Zitu, jazen. Bueno, venga. Gaiarekin jarraituz. Nahiko nuke gure bizitza musikalak bezain erraz izatea. Ez ez. Bai. Abestiak dioen bezala. Bizitza oso erraza da. Bakarrik lortu behar da, kezkak alde batera uztea. Buscando más, gritando más, lo que es necesidad no más. Olvídate de la preocupación, tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar. La naturaleza te lo da, no quiera que vayas, no quiera que estoy, soy ese dichoso. Oso feliz, la mejor tumba siempre así, porque hace bien solo para mí. Y a las hormigas encuentro bien y saboreo por lo menos bien. Ten cuidado, al final en esta vida lo tendrás, te llegará. Behartu zuna, bakarrik jango duzuna, egunero golan eta zaztu. Bizitza oso erresa da, bakarrik lortu behar da, alde batera uztea. Edonondik banator, zoriontsua eta hartaraina. Bai, bizitza oso erresa izango, baina nik lau utzi ditut eta amari ez dio duz esan. Eskerrak New Yorkera etorri gala ezer esan baino lehen, bestela badakizu zeinetzen etorri izanen, ez? Serio, ez diozula deus esan amari. Ba, zure ama ezagututa, ez zara uda osoan etxetik aterako. Bueno, isilik egon, oainei bidaia ez joitu. A ber, bueltatzerakoan ja, pentsatuko dut nola esan. Aizuen eskak, nik uste galden garela, nondik bar da? Nik uste hor goitik dela, Bai. Gaur goizi ilundu du, ez? Pentsatzeako, kontuatzeako gu ja ilundu da. Ja, eta haiena hiri hontan hainbeste argikin zaila dela, ez ikustea, Así que... Bakartasunean
Ei! Ai, batu. A ver. Oh, ze hona da hona. Txomin miliona bat dau, Gau en la leche. Ai, ama. Ze. Bai. Bai, egia da, nik pixkat borrosok uste. Nik uste han ibiltzenen kotxengatik direla. Begira zenbat kotxe eta zeke botatzen duten. Eta gainera, hango tximinek bai, kalkaso patatas. Matxo maite, bera. Haina iz imaginatzen, nire atxuna, tximinea guztue garbitu barko balitu. Zura ituna, zein zura ituna. Bai, nola esaten da, desollinador, enizten duzu esan? Kiba, nire baino, horiek zer ziren, tximiniak garbitzen zituztenak ez? Ba, gaixoa, zelana. Bai, zea, ez dakizue nola gustatzen zuen bere lana. Berak esaten zuen, tximinia bakoitza mundu magiko bat zela. Berak flipatu itxezuen tximinetatik. Gainera, tximinia bakoitzatik ikusten zuena, inorrek jo ikusi. Amonakin nola ligatu zuen. Joa, beno pillin. Hostia, kantatzen egoten ziren. Eta bezala? Bai. Nola zen atxunak tximinia garbitzen kantatzen zuena? Txintximeni... Txintximeni.
Serio? Orain euria egin behar du, no me fastidies, orraztuta gero? Aizu, neska honi hor dela ze uste zua. Hortako bezinu karibera jutea. Ama, honek itxura txarra dauka, Bira, arrantatu gara, guazen azka. Guazen, guazen. Aizuen eskak, zuek uste aukerarik izaren duala txominekin. Eske bere masaioie. Ta bere suer politioi, eske... Oh, meske me lo como. Jode. Ja, ez jarraitu. Ez dakit, tia, jode, eskatu jaz aukera bat, itzegin berarekin. Abakoek esaten zuten bezala. Emaidaz aukera bat, teikatzen zombi. Go walking, that's
izan hori? Nola zer izan den hori? Zer izan den hori? Zu tonta zera ote? Argi dago tiroteo bat izan dela. A ber, eske dela uste dut. Hau, New Yorkeko auto arriskutxena da. Bakizu hemen zen mafiak egoten diren?
daukagunak ja, gaur Ez dut hemen gelditu nahi. Bueno, neskak, lasai, Ez duzu ikusten hau hemen eguneroko gauza dela? Bueno, zuek nahi zutenai, bino nik uste hotelera joateko urda ditxera. Hello? Zergatik ez duzu atzera begiratzen? Hotela! Buah, ze gogoa duntan dutxan sartzeko. Jo primer! Ja primer! Galdera bat, 3. pisua zen, Bai, uste baietzen. Azkenean nire hoean. Aleluia! Aleluia! I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't
normala sustoarekin jarraitzea. Bazirudien gau osoan tiroteatzen ari gintuztela. Zure zurrukekin aber nork egiten duen lo. Ai, egun honeska. Ai, zongi egin duan lo. Ongi, nola. Zure lehenengo eguna honekin loiken, Remedio de santo. Bueno, nahikoa da ez, oze? A ber, gura azkeneko eguna da. Zein behar dugu argazkin hartu baino lehen? Nik pentsatuan euken Manhattan ezautze zute. Bertan Harlem auzoa dau, eta gospel abes batza oso ikaragarria da. Eta nik uste, pena merezi duela hori ikustea. Egia da, nik uste ikusgarri izango zela haiek abesten ikustea. Eta gehiago, beraiekin abesten uzten badigute. Baina guazen ja, ze ez gara inoiz iristen. Hartu motxilak eta terkiak eta guazen ja. Aizu? Kontu gehiagorekin ibili, hau ez dela lekun berri. Orain ulertzen dut zergatik esaten duten New York oianaren antzekoa dela. Bai, begira, New York oiana eta gu lehoiak. Harlemeko eliza. Bai dela ezberdina. Zipolilla. Ei, begira. Hor dago, ez batza.
Leku batzu daude guazen kantatzera beraiekin. Baina... Venga, ez venga, bai, utziko. guazen, bai, guazen. ¡Qué subidón! Ai, barkatu. Ez belarri politak, Ai, barkatu. sorry. Barkatu. Ai, zus polita. Neska, zu beti atentzioa joarra. ¡Qué soberán! Baina zer ari gara hemen? Hombre, pues ez dakit, baina hor bus jartzen du, ez dakit, agian aireporturako autobusaren zaire egongo gara. Bai, eta nik uste juteko ordua dela, ordu bat falta delako egazkin ateatzeko. Begira, autobusa hor dago, batzen azkar. Agur Manhattan, agur Nueva York. Ai, ene, ze kasualidadea. Autobusan sartu eta hori egitari utzi dio. Hala, begira! Wow! New York erdian hortzadarra. Ni ohituta nago, behi eta ardien artean ikustera. Ba, nik nire bizian ikusi duen hortzadarri politena da.
Barkatu. Barkatu, barkatu, barkatu. Ai, Barkatu. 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 Barkatu, barkatu. Ai, ai, ai. Barkatu, barkatu. A ver. Barkatu, ez pasate. Barkatu. Eskerrak iritsi garela bira. Lau suspendituta gero. Hegazkin agatzen baginun, amak, amak hilingo zin. Amak berdin hil behar bazaitu, ez zaizu asko importa. Total, esan behar dizunerako, orain disfrutatu, besterik ez. Bueno, tia, esan beharra dizut, placer bat izan dela zure azken egunak zurekin pasatzea. Jaun Andreak, komandantea naiz eta goizuta Airlines konpainiaren izenean ongi etorri low cost 06 bederatzi galdera. Hegaldiaren iraupena, 14 ordu eta 20 minututakoa izango da. Segurtasun arrazoiak medio, hegazkinaren sistemarekin inongo arazorik ez edukitzeko, aireratze eta lurreratze momentuetan zuen gailu elektronikoa erabiltzea ezinezkoa dela jakinarazten dizuet, eta hegazkinaren barrenean erretzea debekatua dago. Hori bai, erre nahi duen hori hegazkinaren kanpo aldera atera daiteke. Jaun Andreak gainkargoa nauzue. Ondoren eta hegaldi zibilaren arautegiari kasu eginez, larrialdiko irteerak, salbamendu txalekoa eta oxigeno maskararen erabilpen egokia zein den jakiteko erakustaldia egingo dugu. 3 ate dituzue larrialdi irteetarako. Norbaitek, irakurketa ulermen arazoak baditu, ate hauetako bakoitzean irteera hitza agertzen da. Oso garrantzitsua da ongi irakurtzea, gero bestela ustekabekoak gertatzen baitira. Zuen alkien albotan argi gorri batzu aurkituko dituzue. Oraintxe konturatzen ari naiz mantenimendukoei deitu beharko diegula. Ez baitu argi batek ere funtzionatzen, barkatu. Zuen aurkien azpian salbamendurako txalekoa aurkituko duzue. Ez baduzue aurkitzen, zer egingo dioa? Aldamenekoarekin konpartitu eta zorteon. Aurkitzen duzuenean burua zulotik sartu. Aurreko kremaierarekin itxi eta gerrikoa estutu. Gorriz dagoen sokari indarrez bultza. Beharrezkoa izanez gero, oditik putz eginda puztu dezakezu. Ez baduzu odia aurkitzen, 11-etakoan emango dizueten pajita erabili. Despresurizazio kasuan, zuen aurkien gainean dagoen kajoitxoa irekiko da automatikoki eta bertatik oxigeno maskara eroriko da. Kasu honetan, tira fuerte maskarari. Euskalduna bazara sokatik poliki eta suabe tira. Ondoren, sudurrean eta ahoan jarri eta arnasa hartu normaltasun osoz. Oxigenoa landare batetik ateratako fruitu baten sustantzia sekretu batekin nahastu dugunez, lasaitasuna eta bizi poza berehala sentituko dituzue. Sustantzia sekretuaren izena ezin dugu esan, baina jakin ezazue fruitua borobila eta iluna dela. Eta ez da kafea. Egoera honetan iritsita hegazkinak lurra joko du, baina, aizu, behintzat mundu honetatik irribarre handi batekin joango zara. Berriro ere, 1000 esker goizuta Airlines konpainian jarritako konfidantzagatik. Hegaldia, kokora, bertako 9:00 iritsiko da. Egonaldi zoragarria izan dezazuela Afrikan. 1000 esker zuen arretagatik eta bidai on. Afrika!
Afrikan eska, Afrika dela! Disfrutatu! Amak egingo nahuela! Buah, safari, janari goxoa eta dantza! Amak egingo nahuela! Bueno, aurretik zinunik astea ba orduan, oain? Disfrutatu neska! Arrazoia du, amak berdin hil behar zaitu, osake orain, disfrutatu! Arrazoia ez duela, gerokoa, orain guazen! Afrikara! Noski baiet, txalo bero bat! Arala, Rudal Musika Eskolako abez batzari! Txalo berezia baita ere, gaurko ikuskizeneko gidoi lariari, Nacho, aurrera! Gure aktoresak, Eba Fernandez, Ainitze Martirena eta Lore Azpiroz. Neskak, aurrea. Kantu guztien arregloetan, Satxa Soriazu. Teklista, aurrea. Baita ere aurrera eta txalo bat gure musikari entzat. Hortxe, gaur, zuzeneko musika, denbora guztian. Lourdes Navarro aurrea baita ere, merezitako lana. Gaur 21 irakasle gaude hemen lanean aurrea baita ere, lagunak, hor, Unai, aurrea.
Hemen, alboan, soinu teknikariari eta argi teknikariari baita ere, txalo bat. Eskerrak eman behar dizkigu baita ere, udal guztiei, zeren beraien laguntza gabe, hau guztia ezinezkoa izango litzateke. Esker berezia baita ere, Mitxo Senea Kulturetxeari, gaurko ikuskizunaren patrozinio nagusia berak bultzatu duta. Eta noski, txalo bero bat, Araitz, Betelu, Lantz, Larraun, Leitza, Lekunberri, Odieta eta Ultzamako ikasle guztientzat. Thank you.